gaur saio hasi dugunean, airean saio hasi dugunean, esan dizuegu DeLorean musika taldearen inguruko albistea izan dugula, eta gaur jakin dugula gainera, oso gertzpanago atzo baitu egin zituztela Mexikon bertan, DF-en, Mexiko hiriburua, egia esan munduan den hiririk handienetakoa da, 20 milioi biztanle pasatxo dira erroldatuta daudenak, baina gehiago izan litezke han bizi direnak, eta DeLorean taldekoak baitu egin dituztela. Eki Lopetegiren aitarekin hizketa egiteko moduan gaude. Fernando Lopetegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer da gertatu dena, zer da zu kontatu dezakezuna? Hasteko ondo daude eurak? Bai, eurak ja poliziak atera ditu eta enbaixadan daude. Mexikoko enbaixadan daude? Bai. Bai, Espainiak Mexikon duen enbaixadan daude, beraz ondo daude. Bai, ondo daude. Poliziak atera ditu. Aha, eta ze? Bai. Barkatuko jazue gauza askorik ez kontatu, ezin kontatzea, baina oraindik bost tarditan egin behar dugu deklarazio luze bat poliziari, eta, bueno, baituak izan dira, beraieko zeuden hotelean Sheraton Mexikon, han hotelera sartu eta gizon armatu batzuk eraman zituzten, eta hori izan zen astelen gauean, astelen goizaldean, eta geroztik eduki dituzte bi leku ezberdinetan, eta neuri tokatu zait familien aldetik negoziatzea, eta Espainiako poliziak lagundurik negoziatzaile espertuak eta ertzaintza, eta bueno, gogorra izan da, oso. Oso gogorra izan da, noiz askatu zituzten? Oain dela 2 ordu askatu dituzte polizia sartu delako. Zegoen FBI, Interpol, Polizia Federal, Espainiako polizia, ertzaintza, danak haien atzetik, eta azkenean lortu zuten gaur, oain dela 2 ordu. Oain dela 2 ordu askatu dituzte, eurak ondo daude, hitz egin duzu Ekirekin, adibidez, Fernando? Bai, hitz egin dut lauekin, ni justu netorren bankun negoziatzen egon gara ordainketa, eta baina ez genuen ordaindu nahi, eta, bueno, gauza asko egin behar izan ditugu, eta handik bueltan etorrela, nik uste ordu kaldera izan dela. Ordu horretan jaso dute autoan gindazela Espainiatik, Mexikotik, deia Unairena, teklistarena, eta hitz egin ahal izan dut Unai eta Igorrekin. Eurak ondo daude, bai. Fernando, kontatzen ari zarenagatik, harremanak izan dituzue, baitzailekin eta hori guztia. Hau guztia zergatik egin dute, diruagatik? Claro, diruagatik. Estatu Batuetako managerrari $1.000.000 eskatu zioten. Guri asko ari ziren estutzen, baina azkenean lortu genuen geistea hori, eta gaur goizan ordainketa egitera jungara, banketxe batetara, baina alere ordaindu gabe lortu dugu ateratzea. Ez dugu ordainketarik egin. Beraz, azkenean ordaindu gabe amaitu da baiketa hau, Fernando? Bai, alaxe da. Alegia, poliziak... Inolako ordainketarik egin gabe. Poliziak harrapatu ditu? Bai, poliziak ez ditu harrapatu, baiketa oso bereziak dira hauek, beraiek baitzaileak ez dira egoten bertan, egoten dira inguruan zaintzen, hauek gela batzen sartzen dituzte, eta oso berezia da historia, orduan beraiek baitzaileak zaintzen dute historia. Esaten zaio baiketa virtuala ez modu bat esateko. Beraiek ez daude denbora guztian beraiekin, egoten dira gela batean iskutuan, sartuak, eta guk nahi genuna zen handiken ateratzea beraien oinekin, ez? Eta, negoziak eta latzak izan dira, oso latzak. Negoziak eta latzak, baina... Neri tokatu zaite famili guztien ordezko egitea eta ez da erreza izan. Ja.
Baina beraiek ondo daude, ordaindu gabe bukatu da kontu hau. Apar, diskoa promozionatzen ari ziren, Fernando, Mexikon zebiltzan, baina handik salto egin bertzuten estatu batuetara, ez? Hori da. Ostirala bostean Mexikon eman zuten kontzertua, gero promozio elkarrizketa batzuk eta egin zituzten larumatean, eta igandean atera behar zuten San Franciscora, eta gero ja San Franciscotik, San Francisco, Portland, Vancouver, eta beste 20 bat kontzertu, eta bukatzen zuten Japon, Barcelona eta Bilbo. Abendu aldera. Hori zen beraien ibilbidea. Aurretik egin dituzte beste 15 bat kontzertu Europan. Orain zer egin gaute, etxera etorreko dira edo? Bai, etxera. Igorrek esan dit, handik atera nahi dutela lehen baila. Ez da zalantzari. Eta baiketa, Fernando, managerra estatu batuarra zutelako edo? Ez. Baitzaileak, batez ere espainiarrak eta txingaos espainoles eta putos baskos eta olako gauzak entzun ditut eta hauek nunbait pentsatu zuten talde oso famatza zela eta espainolak eta diru atea batzitzaiela eta ekitxo. Baina hanka sartu zuten. Ja. Fernando Lopetegi... Egu ez gara, beratzak oso ondo dakizuen ez. Bai, hori oso ondo dakigu. Fernando Lopetegi esan behar dugu gainera, etxe honetako lankidea dugula, etxe honen hasieratik etxe honetan lan egin duen errealizadorea, eta ez dela aberatsa gu dakigula behintzat hori garbi dakigu. Fernando Lopetegi, ez da beste zerbait erantzi nahi duzun? Ez, gauza askoz gehiago dauzkat kontatzeko, baina deklaratzen bat dugu. Bai, eta zalantzari gabe orain gainera... Polizian aurrean deklaratu bat. Eta orain kontu zibili behar duzue gainera informazioa zabaltzerakoan. Fernando Lopetegi... Anekdota gisa baitzaileak berriz deitu dit, orain dela ordu eta erdi, ja aske zeudenean enbajadan. 3:11 minutuetan berriz deitu dit. Eta ez esan dizu? Ez diot hartu. Nahiko entzun dut egun hauetan. Ja. Nahiko entzun duzu? Berak nahiko zuena zen, guain azte bezala, bere mehatxu eta guzti horiek botatzea, besterik ez. Ja. Hementxe dago albistea, eurak ondo daude, eta azkenean ordaindu gabe amaitu da gainera, baiketa hau, astelen goizaldean hasi zena Fernando, eta gaur, orain ordu pare bat... Astelen goizaldean, baina goizean goizea, da, Mexikoko oso goiz. Nik esango nuke igande gauean hasi zela. Igande gauean hasi zen, eta gaur gure arratsaldeko, zer, ordu biak, 3 galdera? Ez, ordu bat erritatik ordu ira. Orduan bukatu da. Ja. Fernando Lopetegi, benetan eskerrik asko guztia irean kontatzegatik, animorik handienak, bai familiei, bai zuri, eta noski, bai Eki, Igor, Guillermo eta Unairi. Delorean osatzen dutenei. Eskerrik asko. Besarka handi bat, Fernando.